Egunon, Larrabetxuko lagunak, zelan zauzie? Ja, apurka, hasi zari ateratzen kalera, ez da jolasten apurtxo bat. Ze ondo, txapeldun batzuk zarete. Bueno, ni hemen ator etxean egiteko proposamen berri batekin. Eta pentsatu dut arbola bat egitea. Bai? Hemen dekoguz arbola egiteko ideia batzuk. Egin dugu arbola paperezko poltsa batekin, ezta? Ikusten duzue? Zer behar dugu? Behar dugu paperezko poltsa bat, bai? Eta paperezko poltsa hau egin behar duguna da moztu. Beti gorantza egingo dugu horrelako tira batzuk. Adibidez, nik hemen deko paperezko poltsa bat ja horrela moztuta, ezta? Orduan, hartzen dugu, eta lehenengo eta behin egingo duguna da bisortu, beko aldea, bisortu horrela. Eta gero, pizkanaka joango gara, zuhaitz adarrak, edo arbolaren adarrak horrela bisortzen, ezta? Horrela, bai? Horrela izango zen, bai. Beste ideia bat. Tutuarekin egin aldugu bai arbola bat. Orduan, erabili aldugu tutu laburra edo tutu luze bat, daukazuna. Tutu laburrarekin egingo duguna da berde koloreko papel bat hartu, eta ez badekogu berde kolorea guk margosten dugu, tenpenagaz edo rotulkeagaz, eta egiten duguna bola bat. Bola bat egiten dugu paperarekin, eta gero jarriko genuke hemen, bai? Eta hemen jarri alditugu frutak, sagarrak, zuen edo zuena. Beste aukera bat izango zen tutu luzearekin egitea, eta behar dugu kartoizko kutxa bat. Kartoizko kutxa moztuko dugu eta egingo dugu solako tira batzuk, bai, luzeak, eta gero joango gara pizkanaka tira hauek bisortzen, ez da? Eta egingo dugu bisortu, horrela bezala, eta gero jarriko dugu adarrak zuhaitzaren gainean jarriko dugu, eta horrela, ja badaukagu arbola bat, ez da bere adarrekin. Nahi baduzue margostu, jarri hostoak edo frutak nahi duzuena, eta listo, bale? Animatu nahi baduzue arbola hau egitera, bale? Eta gero bidali nire argazkiak, eta nahi jarriko gotez zuek danok ikusteko, bale? Musu handi bat, eta hurrengora arte, agur!